Arnasa ematen duen lana egin dute Rosa Sofia eta Berta Gaztelumendi zuzendariek. Atzoko eta gaurko Euskal Emakume zuzendariak bildu dituzte Arnasa betean dokumentalean. Bai bidea aurratu zutenak eta baita beren bidea egiten ari direnak ere. Gaurkoan ditugu gurekin dokumentala zaritzeko. Gaur, 25. Fotograman, Rosa Sofia eta Berta Gaztelumendi. Iso, egunon Rosa, egunon Berta? Egunon. Eskerrik asko gaurkoan gurera etortzeagatik. Zuei. Arnasa betean duzue azken lana. Bertan egin dizkiozue hainbat galdera, hainbat emakume zein emagilei eta oraingoan zuen txanda da horiei erantzuteko. Dokumentalean bada metafora bat, zinemaren metafora bat erabiltzen duzuena eta da itsasoarena. Hainbat erantzun jaso dituzue, baina zuentzat zer da itsaso hori? Bueno, hori oso polisemikoa da, baina adibidez niretzako da batez ere askatasuna. Batez ere aukerak izatea aurrean eta zabal, mundu zabal hori nola baitere zure esku egon laiken aukera. Guardia eta iluna aldi berean eta etorkizuna ere bai, ez? Nola bai, begirada zabala eta aurrean zer dagoen ikusi. Eta Arnasa betean da titulua. Horrela egiten dute oraindik ere emakumeek zinema? Bai, oraindik ere egiten dute Arnasa betean. Esfortzu handiarekin, laguntzari gabe, bere medioekin, medio propioekin, eta bai, ba, nola bait, gure urpekariak bezala, ez? Gure urpekariak ere hola egiten dute, hola urperatzen dira, Arnasa oxigen hori gabe, kanpoko laguntzari gabe, beren kasa eta esfortzu handiarekin. Eta orduan izenak oso ondo enkajatzen zuen, bi aldetarako, pelikularen bi aldetarako, ez? Bai, eta nik ere esango nuke, ba, bueno, esfortzua, ezer gabe, laguntzari gabe, baina horrela egiteko gaitasun handia behar duzu. Osea, da hori ere azpimarratzen dugu, trebeak dira. Eta bide batez, bada ikuslarentzat gonbita bat Arnasa hartu eta agian betaurreko moreak baino urrazpian igeri egiteko betaurrekoak jantzteko. Claro, baietz, azken finean esan nahi hori ere badu, esan ez, ba, jarri itzazu emakumezkoak dauzkagun betaurrekoak eta begiratu mundua hoien atzetik, ez? Eta baita ere murgildu zaitez mundu horretan eta ikasi mundu horretatik ere bai. Eta une batean, dokumentalean erakusten duzue badela behar bat emakume zinemagileengan batez ere proiektatzen diren estereotipoak erantzteko. Hau da, bertan diren urpekariek takoiak erantzten dituzte. Beraz, zuen ustez zer da gehien soberan dagoena zineman? Betiko estereotipoak batez ere protagonistak normalean gizonezkoak izan dira eta emakumeen papera sekundarioa zen. Hoien menpe beraiekin duten erlazioa edo dena delakoa. Eta injustu hori izan da orain olatu berriaren aldaketa nagusietako bat, zen asko daude. Eta hori da, emakumezko protagonistak ere, protagonistak izan daitezke, baina protagonistak beren mundu propioarekin, beren izaerarekin, beren ametsak eta proiektuekin, beste mundu bat da. Esaten du, Mireia Gabilondo zuzendariak menestra, berdura gehiago duen menestra bat behar dela zineman. Bai, hori ere, ba, guk esaten dugu, egile bakoitza bakarra dela, unibertsu propioa dula eta ezin ditugula danak zaku berdinean sartu. Eta era berean, esaten dena ere, ba, behar dugula, ba, bueno, genero ezberdinetan sartu, gauza diferenteak egin, aukerak handiagoak izan, ez dakit, ba, beste herrialdetako tendentzietan sartzeko, ez dakit. Ba, dana izatea asko zen normalagoa eta asko zen anitza den bezala, errealitatea den bezala. Eta ez murriztea eta ez pentsatzea emakumeak garelako, ba, gure munduaz bakarrik hitz egingo dugula, edo femeninoak izan daitezken ustez hoiei buruz hitz egitea, ez? Edo emakumei begira bakarrik. Osa, claro. Zinegileek, pelikulak egiten dituzte, emakume eta gizonentzat. Eta, eske hori, aspaldin zan, ez, literaturan eta zan, ba, emakume literatura. Eta hori zan, emakumezko entzat, ez, hori orain ez da horrela.
Hori da, gainera dokumentalean erakutsi duzue, elkarrizketatu dituzuen emakume zein emagileen lan sorta handia, eta landu dituzten bai genero eta gai asko, izan ez fikzioa, animazioa, memoria historikoa, indarkeria matxista, euskal gatazka. Bai, hori ikusten da, emakumeek zinema egin dutela, kontundentzia zein dutela, ez dela ezaguna izan, badakigu, betiko diskriminazio historiken gatik, baina hortxe duzu, ikusi. Ez ezaguna da, baina ikusi eta disfrutatu. Eta ikusiko duzu kalitatea besteren artean. Eta egin behar dela ondora batzutan igeri ikusteko zer dagoen, ez da? Ezkutatuta. Bai, azalaratu nahi dugu. Bai, bai. Hori da. Esan duzu ez zer botatzen duzu zer dagoen soberan, euskal zineman, baina zer botatzen duzu faltan. Esan duzuen azgain. Finantziazioa, ez, Rosa? Bai, batez ere bai. Batez ere finantziazioa, hori da. Bai. Nik uste dira, poliki-poliki, emakumea konfidantza lortzen ari direla, ekipoak osatzeko eta poliki, baina oraindik aldea handia da, finantziazioaren aldetik, osa, beraz, gizonek, asko ez finantziazio gehiago daukate, pelikula bat egiteko, osa, hola, datuek, hala diote, ez? Berroge, mataz beste, berrogeit, euneko berrogeita bat gehiago dakate gizonek, hori alde handia da. Orduan, kau. Ideia da, ba, pelikula txikia, egiten dituztela, dokumentalak, ez. Nahi duguna da, bakoitzak nahi duena egin dezan. Produkzio handiak ere bai, eta genero guztietakoak. Eskubide hori dakate. Bai. Eta Elena Taberna zuzendariak badio, ba hori, oraindik badela biderik egiteko, eta zuek ere dokumentalan hori erakusten duzue. Izan daiteke dokumentalaren amaiera ireki bat, izan daiteke cliffhanger bat, baina nik uste dut egiten duzuela promesa bat zinema egiten jarraitzeko. Bai, eske gure helburuen artean badago ere bai gazte jende animatzea zinema egitera, ze bueno, orain arte referentziak izan dira gutxi, askok faltan bota izan dituzte referentziak emakumezkoen zineman. Orduan guk ere emeiten egiten dugu, bueno, referentzia badaude ikusi, hemen daude. Orduan mezua ere bada hori, ez? Ba, zalantzan baldin bazaude ez, egintzazu. Hori, eta gainera erakusten dituzue, elkarrizketatu dituzuenenak, eta zer lan egin duten, eta zer dagoen atzean. Eta aurrera egiteko ere zer dagoen. Bai, egin dute esfortzu handia, egin dutena egiteko. Eta gainera, oso ezezagunak izan dira, hori oso mingarria da, oso ezezagunak, eskutatuta izan dira, ez diete kasurik egin, hori da, laburpena, eta, bueno, hori da alburua, kasua egin dezaten, eta, bueno, bere entzun, eta ikusi. Beno ba, Rosa, Berta, eskerrik asko kamera orain jartzeagatik eta gure galderak erantzuteagatik. Horrengo arte. Zuri. Hogeita bosgarren fotogramaren eta zinemaldiko eduki gehiago, berria.eus atarian.